Asier Blas, Euskal Herriko Unibertsitatean doktoratua eta lizentziatua zientzia politikoetan. Eta, bueno, gaur bertan landuko egun bezalako gaiak lantzen, ba, medio ezberdinetan ezaguna, geopolitikaz eta politikaz aritzegatik. Ongi etorri eta eskerrik asko burdin esan egotegatik, berria. Beste behin. Eskerrik asko burdin esan. Vale. Bueno, ba, urte bete igaro da Errusiar tropak Ukrainian sartu zirenetik. Eta hain zuen ere, gerra hasi zenean, elkarrizketa bat egin genuen medio honetan bertan, zurekin, hemen, Leioan, eta urtebeten ondoren beste bat egitera gatoz. Tartean, bueno, beste programa batzuk ere izan ditugu, eta tartean ba, Jon Cortázar edo Carmen Parejo ere gonbidatu izan ditugu gai honetaz eta antzerako eta zitze egitera. Eta, bueno, ba, gerraren testuingurapen hori ere edo gogorarazteko, ez eta, bueno, ikusentzegu legoari gomendatzen diogun ba, errepasatzea programa horiek, ba, itzen genuen gerra honen testuingurua, ba, bai Euromaidanen gertakizuna, irautza larainarena, koloretak eroltzena, eta bar, ba, nola izateko Mendebaldearen eta nat, bereziki NATOren zabalpen bat bezala ekialderantz, ez? Sobietarratasunaren erorreraren ondoren, ba, ekialderantz zabaltzen doan Mendebaldearen eragina, herrialde ezberdinak NATOn bertan sartzen, eta ba, Ukrainiaraino iristen gerala edo, ez? Edo espazio, Euroasiar espazio hori hausten doan sucesio edo kate bat ezan. Eta hor, kokatzen zen, ba, Ukrainian, oraintxe bertan, Ukrainian esplizitua den gerra, lehenagotik gerra zibil modua, Donbasen zegoen gerra zibil moduan ba, ikusten zena. Berri esaten dut, ba, programa hori edo nork eskura dauka errepasatzeko. Gaur aldiz, gehiago gustatuko litzea guke, bere garaian Carmen Parejorekin gerraren aktualitatea ditzen genuen, hau da nola mugitzen ziren frenteak, nola ditzen garatzen gerra hori, ze ondoro izan zitzeken, gaur balantze bat egitea eskatuko dizugu bereziki, hau da urte bete honetan ze gertatu den, bando bakoitzak gerra hastean abenturatzen genituen helburu horiek edo uste genituen, zeuzkatela uste genituen helburu horiek nun geratzen diren, nork lortu dituen bere helburuak, nork ez, eta bueno, indar korrelazio hori nora geratzen den. Orduan, bidaia hori egiteko, lehenengo Errusiagatik galdetuko dizut, uste duzu gerran sartu zenean zituen helburu berberak dituela, ala bada bete ditu helburu horiek, gerra mantentzen enean ulertzen da ezetz, baina bueno, nola geratzen dira helburu horiek edo bere espazio hori mantentzea, segurtasun espazio hori mantentzea bat zen helburua, nola dago gaur egun edo nola ikusten duzu bere gerraren garapen hori. Bueno, segurtasun espazioa mantentzea hori eufemismoa da. praktika nahi duena da, eragin esparru bat eduki, ez da? Eta eragin esparru, beste batez ere esango nuke, ekonomikoa. Alde horretatik, bueno, Errusiak dudari gabe markatu zituen helburuak ez ditu bete. Ze hasierako egun horietan planifikatu zuten gutxi asko, operazio militar azkar bat izan zen, hortik ere datorri izena, operazio militar berezia. Konparatu genezakena gutxi asko, Amerikako Estatu Batuak garai batetan Panamako inbasioa burutu zuen operazio horrekin, edo Errusiak berak, Georgiak Ego-Osetia erasotu zuenean, 2008an burutu zuen operazioarekin ere alderatu genezake. Kasu hortan, erreaktiboa izan zen Errusia, eta honetan proaktiboa izan garitu zen. Zer bilatzen zuen Errusiak? Bueno, nagusiki bilatzen zuena zen erregimen aldaketa bat Ukrainan, edo erregimen aldaketa espaldin bat zen, zaila zen, segurenik hori lortzea ere ez zuten uste posible zenik, baina presio militarraren bitartez Kieveko gobernua baki akordio bat sinatzera derrigortu nahi zuten, ba, segurenik segurtatuko zuena Kiev eta Ukraina beraz NATO-tik kanpo mantentzea, eta nolaiteko neutraltasun bat, eta segurenik baitortzea Krimeako Errusiar izaera, eta ba, ikusiko genuke segurenik Donbasekin zertatu zen, hor, ba, kaso autonomiaren bat, oden alako. Baina operazio azkar hori etzan ondo atera, besteak beste horre erakutsu dena Errusiar ejertzituak eta nagusiki bere inteligentzia zerbitzuek erakutsu dutena da, ba, utxe dutena. Utz potolo bat izan dute, ze beraiek pentsatzen baldin bazuten operazio hori bizpairu astetan bete zezaketela, ba, garbi dago horrela ez dela izan, ikusi dugunagatik gainera lehenengo egunetan dagoeneko Putinek esaten zuen militarra eman estatu kolpe bat, zuekin negoziatzea errezagoa izango zen. Eta militarra ez dutera estatu kolperik eman, Ukrainiak eutxi egin zion, hasierako operazio militar hori, eta inbasioari behin eusten diola, gainera jasotzen duena da
laguntza asko mende baldetik. Pixkanaka. Bagenekiena hor bazegoela proxy gerra bat edo delegaturiko gerra bat, Ukraina eta Rusiaren arteko gatazkak atzetik NATO mendebaldea eta Rusiaren arteko gatazka bazan, baina hasiera batetan inbasio hasten denean horrek oraindik bigarren hori oraindik bigarren perfil batetan gelditzen da. Ze ikusi dugu urte guzti honetan? Ba, lehen mailara pasatu dela. Momentu enten argi eta garbi esan genezake, hasieran lehen elkarrizketa horretan aipatzen genuen, ez da? Mendebaldea, ofizialki gerra zegoen. Naiz eta deklaratu ez, Errusiak deklaratu ez duen bezala gerra, baina ofizialki gerra zegoen. Baina urte guzti honetan ikusi dugun evoluzioa da, gerran buru belarri sartu dela, eta geroz eta gehiago gainera. Are gehiago, gerra sustatzearen agente nagusia izan da. Eta goeneko badakigu, Israeleko lehen ministro ohiak orain dela gutxi, elkarrizketa batetan, azaldu du, martxoan, inbazioa hasi eta egun gutxitara, Israele bitartekaritza lana egin zuela Errusia eta Ukrainaren artean. Eta, bueno, ondo bidean zikoan asuntoa. Kontua da, saboteatua izan zela mendebaldea batik. Eta argi eta garbi esan du Benetek, ez da? Orduan alde horretatik, badakigu, lehen aukera horretan, balizko bake akordio bat edo sueten bat, lortzearen kontrako agente interesatuna mendebaldea izan zela, eta berezik Amerikako Estatu Batuak eta Britainiak dira. Gero gainez, apirilean zen ikusi genuen. Apirilean negoziazioak egon ziren Turkian. Kasu honetan, bitartekaritza lana Erdoganek eta Turkiak egin zuten, Estambulen egon ziren negoziazio batzuk, eta badakigu gainera negoziazio horiek ere ondo bidean zegoaztetan. Are gehiago, Ukrainska Pravda, dala agerkari digital oso famatu bat Ukrainan, punta-puntakoa, eta Zelenski zalea. Udan, argitaratu zuen artikulu bat, eta aipatzen zituen goi funtzionarioen hitzak, Ukrainako goi funtzionarioen hitzak, esateko akordio batetara iritsi zirela, azkeneko xehetasunak falta ziren, eta gero sinadura, baina Britania Handiak eta Amerikako Estatu Batuak blokeatu dituztela. Eta orduko izan zen, Boris Johnsonen bisita, Express Kievera, lehenengo mendebaldeko agintaria Kiev bisitatzen, hain zuzen ere Zelenskirekin lotzeko eta esateko aizu bake akordiorik ez dugu behar. Beraz, ze ikusi du Errusiak honetan? Ikasi du gerra ez dela Ukrainaren kontra bakarrik, baizik eta nagusikin mendebaldearen kontra dela. Eta alde horretatik bere operazio militar hori, fikzio hori mantentzen saiatu da, ez ere kuestio esango nuke barne kontsumorako kuestioetatik, adirazteagatik bere populazioari ez daudela gerran, baina fikzio horrekin amaitzen da udan. Udako azken partean, Ukrainak ofentsiba arrakastatu bat burutzen du Jarkiv eskualdean, zenbait lurralde berreskuratzen ditu, eta orduan ofizialki ez du gerra aitorpenik egiten Errusiak, baina mobilizazio militar partzial bat hasten du. Mobilizazio partzial hori ez da inoiz bukatu. Betikoa, klase apalenek eta langile klaseak nagusiki mobilizatuak izan dira gerrara joateko. Gertatu den bezala xe Ukraina. Zer badakigu hor oligarkak eta klase ertain altuak ez dutela parte hartzen mobilizazio horietan. Ez dago baina ikuste Estatu Espainiarran zenbat eta zenbat Ukrainar hemen errefuxatu diren. Lasai asko, beraien kasuan, Errusiako kasuan zailagoa izan da, jendea ies egin behar izan du Errusiatik, eta beti bezala xe, ies egiteko gaitasun handiena dutena dira, nolabaiteko oparotasun ekonomikoa dutenek, eta klase ertainek, nagusiki, pobreenek ez izan dute ies egin eta mobilizatu izan dira. Orduan, zentzu militarrago batean, esan dezakegu, esango zenuke, bueno, demora guztien ari delako komunikabideak esaten ez, Errusia ataskatua dago nola esateko, zuk esan zuen, inbasio azkarro despilo zuela, baina ez zuela lortu, eta orain ez dagoela mugitzeko, edo hasiera bateko gerraren dinamikotasun hori galdu dela. Hau da, frenteak estankoago daitezkela, edo polikiago mugitzen direla, eta behar baino gehiago buluzatzen ari dela. Uste duzu, Errusia ez dela kapaz hori egiteko, eta hortik dator ere erreservisten mobilizazio hori, eta zailtasuna daukala aurrera egiteko, eta era berean galdetzen dizut, mendebaldea uste duzu zentzurtan bere helburua irabazten ari da, ze komunikabide asko, askotan esan izan dute, mendebaldearen helburua hemen, gerra luzatzea dela, Errusia,
azkeneko elkarrizketan uste zuk zeuk ere aipatzen zenuela, mendebaldeak nahi zuena zen Errusia pixkat katramilatu edo nahastu edo ataskatu gerra honetan. Uste duzu, eta Kortazarrek ere aipatzen zuen, uste duzu helburu hori lortzen ari direla, uste duzu gerra zentzu horretan luzatzen ari dela, mendebaldeak nahi duelako eta helburu hori lortzen ari delako. Dudari gabe, eta gainez hori inbazioa hasi zenetik, lehen netik mendebaldeak esplizituki esan du, agian mendebaldeak baino Samarko Gonika Amerikako estatuatuak. Joiz, defentsa ministroak esan zuen hasiratik, guk nahi duguna da, gerra luze bat, Errusia igatzeko. Eta gero etorri diren adierazpen guztiak zentzu horretan joan dira. Are gehiago, Boris Johnsonek ere, defendatu duenean bere posizioa, txiasko esan ez, ondala, eta zirkuitatzen edo zinbake akordio, esan zuen esan, Errusiak ordaindu egin behar duela, inbazioa hasi izana, eta orduan, luzatu egin behar da gerra, igatzeko Errusia. Hau, iraunkorra izan da, etengabe izan dugu, urte osoan zehar, mendebaldearen asmoa hori izan da, eta nagusiki Britania Handia eta Amerikako Estatu Batuen asmoa, eta horregatik Errusiak berregin behar izan du bere estrategia. Oso poliki egin du, mantxo, hasieran aizitzaizkion atera gauzak espero bezala, orain urte batetako distantziarekin gainez argi eta garbi esan genezak ere bai, NATOko bozera maileek eta mendebaldeko zeben bozera maileek esaten zutena Errusiak Ukraina guztia inbadituko zuela azkar-azkar, hori ere gezurra zan. Hori ez da horrela gertatu, ez dakarako gaitasunik Errusiak. Osea, eskotan, Errusiak, noski, propaganda gisa, bere gaitasuna gainbaloratu egiten du, baina mendebaldeak ere propagandarako gainbaloratu egiten du. Puntu horretan, biak ados jartzen dira. Eta errealitatea da, Errusiak ezakala gaitasunik Ukraina guztia hartzeko militarki, eta are gutxiago mendebaldearen laguntza dokanean. Orduan, hor ikusi zuenean presio militarraren bitartez ezin duela lortu bere asmoak, nagusiki egin duena da Donbasera bueltatu eta Donbasen gerra batekin eta Donbasetik Krimearako korridore horretan, Jerson inguruan eta Zaporizhia inguruan. Hor dago gerra, momentu honetan, eta ia da poliki mugitu dela. Egon den aldaketa nagusena izan zen irailean Jarkifen lortu zuena Ukrainak, baina bueno, funtsean ere hor Errusiak nahiz eta oso erretirada traketsa burutu zuen eta ez ustean harrapatu baldin bazuen segurenik ere Ukrainar erasoa, Errusiak garbitzekan bueno, horraztakala interes berizirik orain guz behintzat. Ze nahizuna zen segurtatu Donbas eta korridore hori Krimean arte. Ordutik gauza poliki doaz, aipatu bezala, egia da, oso poliki doaz, eta dagona da, leia esku bat, alere, badirudi hor, espero dana, gaur ez, badara matea aste bete, NATO zaleek esan ez, ofentsiba handi bat atorrela, Errusiar ofentsiba handi bat, gaur irakurri dut, biru egunetan gertatu behar duela. Bueno, ikusiko dugu gertatzen den edo ez, segurenik Errusiak nahiko duke, baita ere horrelako mezuak erabiltzen dira Ukraina gehiago armatzeko, horatu dezagun, inbazioa hasi eta Bidenek esan zuela, ez duela emango material ofentsiboa Ukrainarentzat, momentu honetan dagoeneko lehenengo izan ziren HIMARSak, gero izan ziren Patriot misilak, gero etorri ziren orain tankeak eta laister etorri korregiak ari dago hegazkinak, ezta? Kontua da hegazkinak eta gero ez dakigu. Urpekuntziak edo dena elakoak. Ikusiko dugu, baina edo zen kasutan, garbi dagoena da, momentu honetan gerra dala mendebaldea. Eta Errusiaren artekoa eta bitartekari bezala Ukraina dagoela. Hortaz dagoeneko jabetuta dago Errusia. Hori da diferentzia nagusia, ez dakiguna oso ondo da Errusiak zer nahi duen guzti honetan, edo nola bideratu nahi duen. Garbi zegoen hasiera nahi zuena. Gero nik uste ere improvisatzen joan dela eta horregatik anexioak. Donbas, ja etzan bakarrik Donbasen anexioa, baizik eta Zaporizhia eta Jersona, ez da? Horretan ere, badakigu ere, ez duela arrakastan direk eduki. Bere adierazpenak baino entzutea ez dago. Ez ditu tratatzen berdin lau lurralde hauek eta Krimea. Behin eta berriro, mehatxatzen du, Krimearen kontrako edozein eraso oso serio hartuko duela. Noski, Zaporizhia, Jerson, Lugansk eta Donetsken kontrako erasoak ez ditu hartzen maila berean. Bestaldera pasata, mendebaldeari dagokionez, bueno, aipatu duzu estatu batuaken posizioa argiago dago edo gogorragoa da, baina Europa da hemen agian pieza klabea, ez? Gerra hasi zenean bertan hitz egiten zen gerra bazela
Eurasiako espazio horren aliantza edo irekiera posible bat guztiz dinamitatzen zuen zerbait, ez? Errusiak igual, 2000ko hamarkadan egin zitzakeen urbilpenak, Sobietar Batasuna erori ondoen, Errusiar Federazioak nahi hori izana integratzeko beste herrialde liberal, kapitalista, normal bat bezala, integratzeko saiakera hori dinamitatzeko maniobra bat zela egin handi batean. Horri dagokionez, nola geratzen dira gauzak, hau da, alde batetik, Europak izan du progresio bat gerran zehar bere posizioamendu dagokionez, hasita armak ematetik, edo duela gutxi hitz egiten ezagutzen aintzina behar Leopard tankeak bialu behar zen ala ez, eta orain ja, Europar kargu handi bat, atera da esaten hegazkinak eman behar direla, bai ala bai, Zelenski orain Europan dagoelako bisita, eta dut estea, eta era berean ere bai, Ukrainiaren anexio, Europar Batasunean sartzeko proposamen hori dago ere, NATO-n sartzeko proposamen ere bai, azeleratu du honek mendebaldeak zituen interesak, hobeto esan da, zuk esan dut dena, Estatu Batuakin interesak bai Ukrainia edo ekialderantzko progresio hori daukenez, eta baita Europa otzantzeko edo jankiekiko menpekotasun hori indartzeko bide horretan. Balio izan du gerrak horretarako? Dudari gabe, gerro honetan orain arte irabazle bat baldin badago Amerika Estatu Batuak da. Eta hori orain dela bizpairu aste errant zintankak ateratako txosten batetan argi aderazten da. Randi gugunean ez da edo zen zintank, pentagonoa da argi eta garrez margu, 1940 hamarkadatik existitzen da, eta gaude komplexu militar industrial guztia eta zenbait enpresa ipar-amerikar, baina nagusiki pentagonoa. Zintan bezala, 70 urte baina gehiago dauzka, eta 2019an argitaratu zuen txostenak gutxi asko asmatu du ibilbide guztian gaur egun arte. Ze azken batetan hau bilatzen zuten, gauza batetan bakarrik gutxi egin dute. Eta hori da mendebaldeak gutxi egin duen esparkoa. Gerra ekonomiko handi bat hasi zuen Errusiaren kontra, inbazio eta gero. Eta esan genezake, irabazi edo galdu pertsepzio kontua gala askotan. Baina orain arte, esan genezake, inbazioaren une honetan, ez da bukatu partida, inbazioaren une honetan Errusiak galdu egin da. Arlo militarrean. Eta arlo ekonomikoan, mendebaldeak pentsatzen zuen erraz asko irabaziko ziola Errusiari, eta momentu enten esan genezake da, galdu egin duela ere mendebaldeak. Zer Errusiak momentu enten ekonomikoki eutxi egin dio, nahiko indartxu dago, de hecho, FMI-ren azkeneko prebizion arabera, nazartuko diru funtsaren arabera, urrengo urterako azkunde handiagoa izango du Errusiak Alemaniak baino. Eta Britania handiak baino ere bai, oso adierazgarria da. Eutxe egin dio, baita ere bere kontrako santzioi begiratuta Suitzan egindan ikerketa baten arabera, nahi zora hitzen, mendebaldeko enpresen uneko sortzi edo bederatzia baino ez du utzi Errusia. Baina barkatu nola da posible azkunde hori Estatu Batuak lortu izan baditu bere helburuak, bai banku sistematik botatzea, bai, Alemaniak entzun Nord Stream leherrarazi du literalki, esan dezakegu. Errusiaren inbertsio guztiak atzera bota ditu eta ofentsiba ekonomikoan helburu guztiak lortu baditu, nola da posible Errusia horrela jarra, osea, azkunde hori lortzea. Aurten eutxe egin dio, azkundea da datorren urtera, 2023ko iragarpenak dira. Osuko dugu, atatzen dira, ez? Nola da posible? Azken batetan, santzioak izan direlako parte handi batetan boomeran efektu bat izan dutenak, bereziki Europan. Eta Europan, lehenengo galtzaileak, Ukrainarrak eta Ukraina dira, eta Donbaseko jendea ere bai, bereziki Donbas, ze handa, nonda, gerra dagoen gune beroeneetako bat, eta hauen ondotik Errusia dut, ez da? Milaka eta milaka hildako dazkatelako. Baina pixka bat aspektu militarrak alboratuko bagenitu, irabazle dagozi Amerikako Estatu Batuak da, ze lortu dut, aipatzen zegoena, pixka bat kortozirkuitatzea integrazio ekonomiko eurasiarra, hamabost hogei urte asko indartzen ari zena, eta horren beste adierazgarri bat izan zenekin Nord Stream bat eta bia, ez da, konektatzen zuela Alemania-Rusiarekin, eta orduan tartean egon zitezkeen proxy ipar-amerikarrak saiestu egiten zituen, eta orduan Moskurekin zuzenean harremana eta Moskuren bitartez Txinarekin. Hori kortoz ikutatu, izazkenea zebilatzen zuen Amerikako Estatu Batuak gerra luzatze honekin eta Errusia igatzeko politika honekin. Nahi zuena zen, azken batetan, Europa ainguratu bere interesetara. Eta Europa ainguratzea bere interesetara bereziki garrantzitsua da bere nazioarteko borrokan hegemonia
ekonomikoagatik. Momentu honetan borroka horretan China eta Amerikako Estatu Batuen artean lehia estua da eta lehiatzeko Amerikako Estatu Batuak nahi duena desglobalizazioa, bloke regionaletara joan eta bloke regional batetan nagusi bilakatu. Horretarako nahi zuena izan bere hanka bat mantentzeko Eurasian, Europa kontrolpean eduki eta Europa ahuldu egin ekonomikoki. Ikusi dugu Europak dagoeneko ez dazka lehen gai merkeak, lehen gaien prezioa asko igo da, eta gainera bere petroleo eta gas hornitzaile nagusia momentu honetan Amerikako Estatu Batuak da. Prezio asko zezene garestiagoan. Claro, gas eta petroleo hori erosten dugu hiru lau aldiz garestiago, leno baino, eta horrek egiten duena da Europar industria kaltetu. Lehiakortasuna galtzen du Europar industriak, eta horrek ze sortu du? Ba, deslokalizazioa da martxan. Alemaniatik enpresa asko joan dira Amerikako Estatu Batuetara, gutxi batzuk ere Txinara, Txina alde horretatik ere, ba, onura duneteko bada, ja, gehienak joan dira Amerikako Estatu Batuetara, bai, enpresak, kapitalak, lan eskua, lan esku kualifikatua, hau da, odol transfusio ekonomiko bat burutzen ari gara Amerikako Estatu Batuen mesedetan. Hori gertatzen da, industriari begiratuta, gertatzen da, bere lehen gaiak erosten ditugulako, baina gertatzen da ere bai, gastu militarrari begiratuta. Gastu militarrak sekulako azkundea izan du, eta izango du horrengo urteetan, eta NATO estandarreko armak erosi behar direnez, horrek esan nahi duena da, automatikoki iaia ehuneko egunean Amerikako Estatu Batu erosiko dizkigula. Orduan horre ere, diru gastu militarrerako inbertsio hori, inbertsio kakotxa artean, zen lotxan baten du horrela hitz egiteak, baina, bueno, badijoa diru hori zuzenean Amerikako Estatu Batuetara. Transfusio gehiago, ezta? Horren guztiaren adierazle hoberena da ikustea euroa eta dolarraren arteko harremana azkeneko urtean. Dolarra asko indartu da, euroa ahuldu egin da. Logikoa da, ze momentu honetan europar ekonomia gaixo dago, gaixo dago. Zergatik mantentzen da Europa zentzu hortan, esan nuke Alemania da galtzaile nagusi. Eta zalantza gehien izan dituena ere momentu batzuetan Estatu Batuekin lerratzeko edo gehien bazilatu ahal izan duena momentu jakin batzuetan. Zergatik aldatu izan du edo mantendu izan da bere linea horretan, zergatik jarraitu du handitzen bere konpromisoa azkena bat tankea bidaltzeko erabakiarekin. Ba, jaso dituen presio desberdinengatik eta da azkan ahulgunetatik. Lehenengo ahulgunea da Alemania okupatuta dago militarki Amerikako Estatu Batuetatik, osea, hala da. Amerikako Estatu Batuen soldadu eta base militar kopuru handiena bere mugetatik kanpo Alemania da. Horrek ja baldintzatzen. Egia dana gero gertatu dira Nord Stream bat eta biren kontrako erasoak litekena da seguruenik Amerikako Estatu Batuak burutu izana eta oso otzan agertu da. Baina dagoeneko otzan agertzen zen Alemania 2020 eta 2021 Amerikako Estatu Batuak santzioak jartzen zizkionean Nord Streamaren eraikuntzari. Zerri igual, ikusleek ez dakit, baina eraikuntza zibil bati, bi herrialden arteko akordio bat, Alemania eta Rusiaren artean, erabakitzen dute gasbide bat eraikitzea, eta gasbide horretan eraikuntzan implikatuta dauden enpresei Amerikako Estatu Batuak santzioak jartzen zizkion. Ze, esplizitatu egiten zuen, hori saiestu nahi zuela. Suntxitu nahi zuen proiektu hori. Ez zuen suntxitu santzioekin, eta litekena da, ba, azkenean atentatu batekin suntxitu izan. Bueno, noiz baita kaso, eguneko unean jakingo dugu, baina zantzu guztien arabera nahiko garbi dago, ezta? Eta zergatik, Alemania guztienetan atera oso kaltetua. Ukrainako gatazka honetatik, 2014. 2014, gogoratu dezagun, akordio bat lortzen duen Baidanen, estatu kolpea gertatu horretik, oposizioa eta gobernua eseriz, eta sinatzen dute alemanek, sinatzen dute frantsesek eta koloniarrek ere bai, ez dute betetzen oposiziokoek, Amerikako Estatu Batuen esanetara, Obamak gutxi asko argi utzi zuen bezalaxe. Gero, Minsk bat eta Minsk bi datoz, eta bi horietan protagonista berezia bultzatzaileen artean Alemania da. Eta ez da gai, aurrera ateratzeko bake akordio hori. Eta orain ikusten duguna da, etengabe bere posizioa nabartu behar duela eta egokitu behar duela Amerikako Estatu Batuen interesetan. Egia esan horretarako klabea izan da, gerraren evoluzioa. Inkluso Boris Johnsonek
hitzaldi batetan esan zuen, hasieratik alemanek nahi zuten dazen Errusiak azkar irabaztea, eta berriro ere gauzak business as usual izatea, ezta? Harremanak berriro ere Errusia eta Alemania artean berrera ikitzeko aurreko tenorean. Bueno, ez dakigu egia dan, ez de Boris Johnson bakigu askotan gezurra eta egiaren artean ez duela osuntu desberdintzen. Baina, egotzen kasutan, badirudi zentzua eduki baduela, ez da? Eta esaten zuen frantsesek uste zuten etzala gertatuko. Ez zuten sinesten, no, gertatuko zen. Baina, bueno, gertatu zen, RAND korporazioak eginiko 2019ko txostenean aipatzen ziren evoluzio eta pauso guztiak ia zehatz mehatz gertatuz, RAND korporazioak proposatutako garra ekonomikoa martxan jarri zen, hor bai galdu dute, eta RAND korporazioak momentu enten zer esan. Berazkaneko txosten horretan. Bagian ja urtebete eta gero Errusia nahikoa igatua dagoela. Eta arriskutsua dela estrategia honetan jarraitzea, ze bidean bazkide batzuk, tartean kasu Alemania, asko sufritu dezakete, eta sortu daitezke ikamikak bazkideen artean, eta gainera Errusia agian betirako Txinaren besoetara joan dela. Eta RAND korporazioaren txosten horrek zer esaten du? Bueno, zentratu gaitezen, zein da gure benetako etxaila? Txina. Ondo dago igatzea Rusia. Eta detxo nik uste, funtsian Europar batasuneko herrialdeen artean, eta nagusikin mendebaldekoen artean, nola izan da posible estrategia suizida? Ose, suizide izan. Azkotan ez da zuen, sinaz gaitza. Nik uste, atzitik zegoen azan, nola baiteko promesa implizitu bat, ez esplizitu, baina implizitu bat, esan ez behar. Gerra ekonomiko, handi bat hasiko dugu Errusiaren kontra. Errusia higatua izango da gerra honetan. Akaso Errusian erregimen aldaketa bat hartatuko da, gobernu aldaketa bat. Eta Errusia akaso 1950ko hamarkadan bezalaxe subalternizatua bukatuko du, eta subalternizatua bukatuko baldin badu, nor izango da merkatu hori, merkatu finantziero hori, lehengaien merkatu hori ustiatuko duten potentzia. Nagusitik izuek ondoan zaudetik. Baina gara, urtebete pasatu da, eta hori ez da hartatu. Eta gerrak jarraitzen du, eta badirudi Errusiak erakutsi duen borondatea da, gerra horretan jarraitzea. De hecho, Errusiak hasieran kohesio arazoak izan zituen bere barnean, ze gerra hori neba arreden kontrakoa zen. Anai arreden kontrako gerra bat zen. Aizpen arteko gerra bat zen. Eta bere populazioaren parte handi bat, nahiz eta propaganda erosera izan, gurean bezain bestekoa, zintzuen ulertu nola ari ziren erasotzen Ukraina. Askok eta askok, han familia, batenean. Familia nastu daude, eta... Baina momentu honetan, berriro ere kohesioan trinkotzen ari dira. Zergatik, ze jai argi eta garri ikusten da NATO-nen aurkako gerra badala, Amerikako Estatuen aurkako gerra badala. Eta, horrein gainera, Errusiako propagandan erabili ezakete Leopard tankena, ez da, atoz berriro, Bigarren Mundu Gerra bezala Alemaniako tankeak. Karo, urtebete pasatu ustean, badakite une berezi batetan daudela, beraiek, eta badaki ere mendebaldeak, seguren, eta Amerikako Estatuko batuak, horregatik RAND korporazioaren txosten hau, luzaroan, hau irauten baldin badu, Errusiak, ez dirudi, hipotesien artena ipatzen nuen, ez da? Epertainan, akaso, Errusian, gobernu aldaketaren bat, erregimen aldaketaren bat, egia da, seguro eski, hori gertatuko balitz horrendik eta nazionalistagoa, eta konservadoreagoa, eta eskumuturrako muturrekoa izan zitekeela, ez da? Garri dago. Baina ez da gertatuta ez da ikusten, epe Ertainan orain. Horren aurrean zer egin, ez da? Leniren galdera hori planteatzen du duetan RAND korporazioak, eta horren aurrean, ez da, hobe da, ja, bakeari bidea irekitzea eta zentratzean Txina. Ba, hortaz galetuko dizut, ja amaitzen juteko Txina, inguruan. Bi aldetatik, alde batetik Errusiak izan duen urrilpena Txinarekiko, gerrastiran bertan jabazuzkalako akordio batzuk eta indartzen ari zelako harreman hori, haber horrela jarraitu duen harreman horrek indartzen, eta ea unilaterala den, hau da, ez alde ote duen interesak Txina eta Errusiaren artean kontrako egiten dutena, ze motako harreman duten hain bien artean, eta nola garatu den hori, Europak Amerikareiko duen berdina ote den, eta bestetik Txina eta Estatu Batuen artean, hori direlako bi agente nagusiak guzti honetan, ez? Azkeneko episodio da, hori, globo espia horrena, pixka bat komikoa izan daitekena,
ez dena komikoa, bi potentzia nagusien arteko tentsionatze testu inguru batean dagoelako, baina bestela ba, baten batek parra egiteko moduko txiste bat ematen duen zerbait da, ez? Nola kokatzen den guzti hau, benetan Txinak badaukan, aurreko gerretan bezala, ba, Sirian egiten duen bezala, da nolako izan bezala, paper, bigarren mailako paper bat izateko asmoa daukan, edo lehenengo paper erantzur biltzen ari den. Oraingoz, ikusiko dugu, Errusiak gerraren garapenean, une benetan latzak eziko garritu duze, galtzailea da orain arte ikuspegi militarretik, batez ere zituen espektiatibak ikusetan. Galtzaile ez da, uniko, Ukrainaren lurraldaren uniko gehia jandu. Baina, claro, beti irabazi galdu espektatiben arabera. Eta demagu, ba, benetan militarki galtzen hasten dela, eta hor ikusi beharko genuke ze egiten dugu Txinak. Seguruenik bide diplomatikoki sustatuko lukete akordioren bat, edo kasea, baina ikusi beharko genuke. Hori da galdera handi bat dagoena. Bestela badaki gutxira eta Errusiaren arteko bazkidetza oso sortututa dagoela, baina 2001-an hasi zen bide hori, eta 2022-an Xi Jinping eta Putinek nola baitere azkeneko forma hori eman zioten, eta forma hori ja bazkidetza oso sendoa da. Orain, Txinak defendatzen ditu bere interes nazionalak. Hau da diferentzia bat Amerikako Estatu Batuak eta Europar Batasunaren arteko harremanarekin. Europar Batasunena ez da bazkidea. Europar Batasunena subalterna. Eta oso garbi ikusten da, ez ditu defendatzen bere interesa. Eta gainera, Alemaniari aurpegira barra egiten dioten Nord Stream bat eta bia suntxituz. Eta ez da ezer gertatzen Alemanian. Ose, Alemanian irenzteko gaitasun handiena ikusten ari dira. Claro, hori Txinarekin ez da gertatzen. Txinak, bai, nire bazkidea zera, baina nire interesak defendatzen ditut, eta alde horretatik distantzia bat markatzen. Distantzia hori markatzen dut, eta ikusiko dugu distantzia hori txikituko duten benetan oso gaizki pasatzen hasten baldin bazara. Baina praktikan ikusten baldin dugu Txinaren evoluzio azkeneko urteetan gero eta implikazio handiago dauka. Bere jarrera ere Siriako gatazkan izan zen Siriako gobernua babestea, batezera aspektu ekonomikoa nahi partetik. Baina geroz eta involukrazio handiagoa erakusten du gatazkez gatazka. Gatazkez gatazka aurrera guatzen heinean geroz eta gehiago involukratzen da. Ze ikusten dugu Txinaren kasuan, horren globoarena, pixkat txiste bat ematen du, ze globoarena gertatzen zen bitartean, Amerikako Estatu Batuak esan du, beste Filipinasekin akorde bat sinatu, lau edo bost base militarraiako erabiltzeko Filipinasen dagoeneko erabiltzen zituenak kontutan hartu gabe. Beraz, batzuk base militarra jartzen dituzte bestearen puntan, sudur puntan, eta batzuk globo batekin gora eta atzera doaz, eta gero militarra dan, edo dan benetan eguraldia kontrolatzeko tresna bat, eta sekulako montatzen dugu, ez da. Orduan, bueno, nik uste Txinaren kasuan garbi dago, momentu honetan ikusten duena da, Errusia dala bere kontrako borrokan ataria, eta berarekin gerra zuzenean hasita dago, gerra komertzia da, merkataritza gerra dago. Eta hasiztu duena Obamak, era oso leunean, azkartu zuena Trumpek. Eta batzuk esatzen dut, niretxeko denean demokrata bukatu, ez da demokratu, oraindik eta gehiago areagotu da, azkartu egin da. Bidenek esan zuen, Txinera joan nahi zuela bisitan albezen laster, eta ikusten da ezetz. Ezetz, eta ikusi dugu globoarenak balio izan duela, estatu idazkariak Blinkenek bizitatu ez dezan Txina, ez da. Ja, urteak dira, lau urte, okorrez bat dimanaiz, ez dela juten gutxienez idazkari bat Txina bizitatzera, idazkari bat, ministro bat. Beraz, tensioak ez da kamailarik, ikusi dugu Taiwanekin gertatu gana, Nancy Pelosi Taiwanetik pasatzen, provokazio arriba. Eta hor oso garbi ikusten dugu bertara mugituko dela fokoa, ez dakigu noiz eta nola bukatuko den Ukrainakoa, baina fokoa bertara da, Txina gara. Eta ikusi dugu gerra komertzen horretan, adibidez, Txinak ere sufritzen duela. Huawei, gogoratuko dugu, bere kontrako santzioa jarri zituen ere Amerikako Estatu Batuakek, munduko bigarren enpresa zen telefono mugikorrak saltzen, iaia iPhonearen pare zegoen, eta gaur egun merkatutik ia desagertuta dago. Ia hilda dago, baina bada ezpada ere, aste honetan, Amerikako Estatu Batuakek, zuzenean, kendu egin dio Huaweiri lizentzia esportatu alizateko telefono mugikorrak Amerikako Estatu Batu. Amerikako Estatu Batu, momentu honetan, urteak dira, globalizazioa ez duakio lagundu. Galtzaia da.
organizazioa, modu batetan irabazlezan, oso indartu zelako, indartu zaio etxai bat, China, eta China da momentu honetan globalizaziotik abantaila gehien atera ditu. Baina ez China, bakarrik, esango nuke hegoalde globala, oro har. Eta orain zer nahi du Amerikako Estatu Batuek? Desglobalizatu. Desglobalizatu eta karre komertzela hasi, eta bueno, hortan asko daki. Batutan pentsatzen dugu Amerikako Estatu Batuak izan dara potentzia neoliberal. Amerikako Estatu Batuaren historian, denbora gien, ekonomia protekzionista bat izan da. Eta orain nahi duena da, bloke sendo bat sortu, non, merkatu libre egongo dan, bere izango da nagusi, hori baliatuko du berri industrializatzeko eta bere ekonomia garatzeko, eta markatu gatibu horretan, espero duena da, indartzea, ba, lehiatu alizateko Txinarekin, ze Txina, ja, badaki etorri dela gelditzeko potentzia ekonomiko baten modura. Eta guztionetan, ustertzean, ez dugu astu behar, gerra ere badagoela. Eta Txina bere ejertzitoak prestatzen ari da, gerra agertoki batetarako. Okerazpoen nahiz, 2025erako, bera konstiente da ez dakala. Ejertzito bat, Amerikako Estatu Batuen parekoa, inkluso Rusiaren parekoa, ez da. Eta guan, berak dauka plan bat 2025ean, data ez dago zuen, okerazpoen nahiz 2025 da, ordurako eduki nahi du, esaten du, ejertzito lehiakor bat, hau da, maila horretako. Eta sartu gara, Giovanni Arregik esaten zuen 2001ean, idatzi zuen artikulu batetan, momentu enten ginela, transizio bare batetan, ja 2001ean, hegemonia transizio batetan. Kapitalismoaren zikloietan, transizio batetan ginean, eta transizio hori 10 edo 20 urtetan, kaos garaia biziko zuena. Gertan izan zan bezala txer, beste transizioetan. 20 urte pasatu dira, eta kaos momentu horretan daude, jada. Giovanni Arregik asmatu zuen bezala txer, 2005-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 
zuen hegemoniagatik Amerikako Estatuetuengatik ematuekin, baina 2005ean artikulu batetan ja garbi uzten du Txina izango da. Eta transizioak politidoaz, ez doaz oso azkar, baina dakate konbultzio une bat. Eta konbultzio une hori nolabait ere ireki egin du Errusiar inbasioak. Ez dakit guztien baluzatuko ban, eta konbultzio une hori oso arriskutsua da. Eta ez da deskartatu behar gerraren bat egotea Asia. Igual gerra izan daiteke itsasoan. Itsasuntzi militarren artekoa. Gerran segurenek Amerikako Estatuak ez du hartuko paper oso importantea, lidergoan bai, baina eraliko ditu proxia, eta dituta dago, eta daki oso dakiola proxiekin. Australia izan daiteke, Japonia izan daiteke, prestatzen ari dira hor, eta egun zer esanik ez, eta egun ekin zailagoa izango duzu gure. Amaitzeko, hain zuen ere, hortara horbiliko gara, ze eszenatoki berria aurkitu ditzakegu, hau da, horko elkarrizetan uste dut, Rusiaren, bueno, bere tropak Ukrainan sartu izana aldatzen zenuen Jugoslaviako gerrarekin, nazioarteko zuzenbidearen urraketa esplizito bat izateagatik, ez? Nolabait, atea irekitzen zela edo gazteleratzen zela, seabre la beda, bakoitzak nahi duenen esateko, bueno, interbentzio humanitario bat egiten ari dela edo aurreikuspenerako interbentzio militar bat egiten ari dela eta nahi duen maniobrak egiteko, hau da, orden internazional hori kolokan jarria zegoela. Horren aipatzen duzu, hori, influentzia esfera ezberdinen sorrera edo protekzionismo horrek nora garamatzen. Nolako eszenatokira garamatza alde batetik, hau da, influentzia esfera txiki horien arteko koexistentzia pazifiko aterantz, ala aldiz horiek egonkortu alizateko amarroteko kaos fase horretan gerra irekia gongo da. Eta horren baitan, ze eszenatokiria egitetik, horrentxe bertan, Ozeano Bareo, Pazifikoa aipatu duzu, hori izango da hurrengo eszenatokia tentsioak eman daitezkena, Siria izan den edo Ukrania izan den bezala, edo Eurasia izaten jarraituko du, edo ze aurkitu dezakegu trantsizio fase honetan. Ja, aipatu genuen bezala, behin kaos egoera horretan sartzen garela, dagoeneko nazioarteko legedia gerrari dagokionean eztanda egin du betirako. Zeleno, eztanda egin zuen, baina hegemonia zeukanak, Amerikako Estatuak eta mendebaldeak erabiltzen zuten nahi zuten bezala. Nirein edonork erabiltzen zuten, eta orduan alde horretatik horrek ja eztanda egin du, hori garbi dago. Eta Errusiar inbasioaren ostean ikusi ditugu gatazka gehiago. Pixka bat, haize hartu dutenak, Asia zentralean, herrialden artean. Eta Txikistanen, ikusi dugu
Tajikistan eta Kirgizistanen artean, oker ez baldin banaiz, ikusi dugu Armenian eta Azerbaijanen arteko gatazka, ez Nagorno-Karabajen ja bakarrik. Azerbaijanek momentu batetan erasotu du Armeniako lurralde errekonozitua nazioarteko mugetan. Eta ikusi dugu, ba, ekialde hurbilean gauzak ere, Iranekin eta mugitua gauela. Bueno, alde horretatik, egon daitezke borroka gune guztiak, izoztuta baldin badaude, edo tensioa juko ba, gatazkekin, noski, azkartu eta handitu daitezke. Hori ez dago dudari. Baina pixka bat igual lotuz zure galderari, ez da? Nora goaz pixka bat behiratuta luzera. Oso zaila da asmatzea motzera. Gauz asko gerta daitezke. Luzera begira. Nondik gatoz eta nora goaz. Zaila da ikustea sortzen ari den multipolarismo horrek ze forma hartuko duen. Hori garbi dago. Garbi dagoena da amaitzen ari dela, amaitu da dagoeneko, hegemonia mundu unipolarra, hegemonia estatu batuarra. Gertatzena oraindik ere hegemonia multipolarra ez dela jaio. Eta hegemonia multipolar horretan, sortzen ari da mundu multipolar horretan markatu, ze ikusten dugu. Etxaien artean negoziatu egiten dute. Esertzen dira mai batetan, Turkia, Iran, Errusia, India, China, etxai historikoen artean negoziatu egiten dute. Zergatik, ze normalen mundu multipolar horretan onartzen dutena da agente guztiek, herrialde guztiek, interes nazional propio dituzte. Eta zilegi direla. Eta horren araberako nahiko negoziazio pragmatikoak egiten dituzte. Horregatik, beraien integrazioan aurrera egiten ari dira. Zer ikusten ari gara? BRICS, Brasil, Errusia, China, India, eta Ego Afrikaren asoziazio hau zabaltze prozesu batetan dago. Iran, Argentina eta Argelia dira lehenengoak segurenik sartuko direnean. Ben horrez gain, badago eskaria ere bai, Saudi Arabiaren partetik, Egipto eta herrialde gehiago. Xangaiko lankidetza elkartea, berdin, Xangaiko lankidetza elkartea, hor daude, China, India, Errusia, Asia Zentraleko herrialde asko, Iran sartu da berriki, Bielorrusia sartuko da, eta eskari gehiago daude, ez da? Ikusten ari garena da, OPEP plusa, garai batetan OPEP, dia, petroleoaren produktoren arteko kartel bat izango litzatekena, jada funtzionatzen du OPEP plus bezala. Hor, Errusia dago, Kazakistan dago, eta adosten dituzte gauzak medebaldea kontutan hartu gabe. Orduan, ikusten ari garena mundu multipolar horretan erakunde berriak sortzen ari garela. Badakigu, sortzen ari dela, indartzen ari dela. Txinako Asiako Inbertsio Bankua, Asiako Inbertsio Bankua, Asia dagoa izena, baina mundu osoan lan egiten du. Da, munduko nazioarteko diru funtsaren etxai nagusia. Eta momentu honetan, itzal gehiago dauka, pisu gehiago dauka maileguak ematerakoan, IMF baino. Beraz, ze ikusten dugu, borroka bat, pixka simplifikatuz, komplikatu, pixka simplifikatuz, herrialde produktore, kapitalismo produktiboa duten herrialde, eta kapitalismo finanzioa duten arte, dutenen arte. Kapitalismo finanzioa da, horrekoan ez dut, nola egiten du mendebaldea, imprimatu dolarrak eta edonon hartzen dizkete. Euroak imprimatu eta edonon hartzen dizkete. Eta dirua irabazten dute dirutikan. Bestek ez dute irabazten dirua dirutikan. Dirutik, paperetik, dirua irabazteko behar dezuna da harmonia politikoa eta militarra. Privilegio hori zalantzan dago, beraz. Eta hori da zalantzan dago, hori da ikusten ari garena. Hegoalde globala sortzen ari da beraien artean ordainketa sistema alternatiboak. Hegoalde globalak geroz eta gehiago erabiltzen ditu beste moneta batzuk eta ez dolarra edo euroa beraien arteko merkataritzarako. Prozesu hori aurretik zetorri, baina 2022 hau azkartu egin da. Azkartu egin da, zer gainez ikusi dute, aspalditik ikusi dugu. Mendebaldea pirateria lanetan, ez da, malditzen naiz Venezuelako urrearekin Londonen nagola. Bale, Venezuelari egin diote, Iraneri egin diote, baina jada Errusiari egin diote. Lapurtu egin dizkiote bere aktibo finanzieroak. Orduan, klar, izutu egin dira egualde globalean eta orduan prozesu hau azkartu egin da. Ze azken batetan zer ari gara bizitzen. Egin esan nuke prozesu hau abiatzen dela Bigarren Mundu Gerra eta gero. Bigarren Mundu Gerra eta gero. Deskolonizazioak hasten direnean, deskolonizazio prozesu horietan herrialde batzuk arrakastatxoagoa dira, beste batzuk ez, oro argero azkenean porrota dator, askapen nazional eta sozialeko borroka horietan, baina askotan
autorizanati ator, estatu kolpeak ematen dizkizutela komendema aldeko herrialdea, gerrak egiten dizkizute, baina nalari herrialde horiek independentzia lortzen dute, eta pixkanaka pixkanaka sortzen hasten dira herrialde berri horietan, beraien interes nazionalak definatuko dituzten elite batzu. Eta elite horiek, boterera iritsi dira. Boterera iritsi dira momentu honetan, herrialde askotan. Eta argi ikusten da, Indiari begiratzen dugu, ja ez bakarrik Txinari, eh? Indiari begiratzen dugu, nola tratatzen duen mende bat. Ez da sentitzen, inundik inuna txikituta behien aurrean. Bere interesak defendatzen ditu, baina egiten duen bezala xe Indonesiak. Egiten duen bezala xe Brasilek, eh? Brasilek eta Argentinak iragarri dute, akaso zur, divisa sortuko dutela, hain zuzen ere, ba, dolarra eta pixka bat aldentzeko. Beraien, merkataritzari dagokionez gutxienez. Orduan, zaila da ikustea nola bukatuko dena, baina nik bai pentsatzen dutela mundu multipolarra etorri dela gelditzeko. Eta ikusteko dagoena da mundu multipolarrak zer formatzen duen. Hegemonia argi bat eraikiko ote den, ze Txinek bere arazoa dauzka, hortaz zakabu den borarik itzegiteko, baina Txinek ere bere arazoa dauzka, adibidez, arazo demografikoa besteak beste, eta, bueno, eta finantziarizazioa ere iritsiko zaio, iristen ari zaio. Burbuia imobiliario kezkagarri bat. Bai, bueno, kontrolatzen dute, estatu horrein dikitartxoa da, aldarik unista dago atzetik, tal, baina, bueno, bere arazo propioa dauzka, tonan ez da engarribia txinatar hegemonia izango dela oso indartxua mundu multipolar horretan. Nola aitere bueltatuz emeretzigarren mendeia, ez da? Emeretzigarren mendean genekan mundu multipolar bat, non hegemonia garri bat zekotan, Britainiaren. Ez da garbi, ez dago hain garbi hori. Ikusuko dugu ze formatzen duen. Eta beste galdera zen da, zer ratatuko da mende baldearekin. Nola kudeatuko du, nola kudeatzen ari da bere dekadentzia? Oso gaizki, oso gaizki, garri dago. Horrela jarrituko du kudeatzen, eta horrela baldin bada, zein izango da prezioa, mende baldean. Edo egokituko da, saiatuko da egokitzen. Zaila da saiatzea egokitzen, ze bizitzen ari garen transizio hau da, bosteun urtetan gertatu izan transizio bat. Giovanni Arrighi, bere olatuak, kapitalismoaren hegemoniaren olatuak esplikatzera dagoan, ez zuen, lehenengo olatua izan zen, Genova-Riberiar hegemonia, gero dator Holanda hegemonia, gero dator Britania hegemonia, eta gero dator Estatu Batuar hegemonia. Denak dira mende baldekoak. Orain, hegemonia mugitzen ari da, Asia. Eta Txinarantz. Gainez, teorian, helburu bezala sozialismoa eraikitzen dukan herrialde batetan. Beste zibilizazio bat, beste paradigma politiko bat. Ba, onaino itxi gira, zeu baldintzeri gehiago sakontzeko, hemen utziko dugu. Eskerrik asko hemen egoten gatik, Asier, beti bezala oso interesgarria, eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuen.